Kaixo lagunok, zer moduz, zer mozamakigu itxialdia. Bueno, gaurko aritu saiorako, ni izango nazue bertan, Jon naiz, eta besterik gabe. Gaurko saioa aurrera emateko, beharko ditugunak. Erratza, pinpon pilota bat, edo beste pilota bat botea eduki dezakena, bai? Teniseko pelota bat, edo beste edozein pelota izan daiteke lasai asko. Zeloa, boligrafoa edo errotuladorea, guraize batzuk horria mozteko, horri berrerabili bat, bai? Berrerabil dezagun, eta aulki bat izango dira, bai? Beraz, goazen material guzti hau hartu eta saioa hastera. Gelditu bideoa eta behin materiala izandakoan jarraitu dezazue. Ederki lagunok, bueno, behin beroketarekin hasteko beharko duguna izango da erratza. Bai, honetarako egingo duguna izango da modu honetan jarri, eskuak sorbalden altueran, eta egingo duguna izango da atzera pasa ezkerretik, bai? Eta baita ere eskubitik. Eta aurrera, bai? Hau errepikatuko dugu 5 bat aldiz, eta ostean egingo duguna izango da eskubiko hanka aurretik, atzera pasa, eta eskubiko hanka lehenengo eginda aurrera. Eta berdina ezkerrarekin, bai? Atzera eta aurrera. Beti eskuak askatu gabe. Bai? Bale, hau egin ostean jarriko gera bi eskuak elkar lotuta, ezin ditugu askatu eta ezin dugu lurra ikutu, bai? Orduan egingo dugu belauniko jarri eta zutik. Belauniko jarri eta beste hankarekin zutik, bai? Bat, bi, 3, 4. Bale, orain egingo duguna lurrean eseri, bai? Lurrean eseri eta altxako gera. Bai, alboz. Nahi badezue, edota egin dezakeguna izan daiteke bi hanka jarri eta zuzenean gora altxa, bai? Eta egingo duguna izango da ere bai, lurrean etzan eta gora igo, bai? Modu ezberdinetan, baina beti eskuek lurra ikutu gabe. Ederki, bau izan da beroketa eta orain atal nagusira joko dugu. Kaixo lagunok, bueno, behin beroketa egin ostean, atal nagusiko lehenengo zatia. Egingo dugu, bertaran beharko ditugunak alde batetik erratza, pilota bat, guraizeak, boligrafoa edo errotuladorea, eta folio bat izango dira, bai? Ikusten duzuen bezala, birziklagarria. Orduan, egin beharrekoa, erditikan moztuko dugu, eta laurdenak aterako ditugu. Bai? Modu horretan, izango ditugu alde batetik folio erdi bat, guraizekin moztuko dugu, eta kontutan izan, kontu zibili guraizekin, bai? Folioa mozteako garaian. Eta egingo duguna izango da. Lehenengo ariketa honetan, landuko dugu alde batetik punteria, puntuazio bat egongo da, eta hor landuko ditugunak izango dira matematikak. Matematiketan egin dezakegu bai batuketa, zenbaki ezberdinekin, egin dezakegu kenketa, bai? Zatiketa, modu honetan, bi zenbakiekin, zatikiak sartu ditzakegu, bai? Hau zuen eskura gelditzen da. Zer jarri eta nola jarri. Betire dalako jolas bat, eta ikasiko dugu, baino beti ere divertituz. Bai? Horretarako, aurreko saioan egin bezala, egingo duguna izango da 10 punturekin hasi. Egingo dugu lauki zuzen bat, bai? Jarriko dugu berdin eta karratu bat. Eta ostean berriro bigarren karratua. Bale, behin hau daukagunean hartuko ditugu, aulkia jarriko dugu modu honetan. Bi kanal sortuz, bai? Hemen bata eta hemen bestea. Jarriko dugu puntuazioa, bai? Kasu honetan 4 puntu eta 2 puntu. Modu honetan
pilota hemendik pasatzen bada, 2 puntu lortuko ditugu, eta pilota hemendik pasatzen bada, 4 puntu. Bai? Beraz, distantzia hartuko dugu, distantzia zuek erabaki, bai? Zailtasuna hor egongo da, eta egingo dugu, bai, esku batekin, eta bai, bestearekin. Txandaka, jaurti, eta ja, tartetik sartzen dugu, bai? Ederki, nire kasuan, puntu honetatik pasa da, hortaz, hau lortu dut, bai? Modu honetan, jarriko genuke, bai? Eta batuketa egin beharko dugu. Kasu honetan, 12. Eta hemen jarriko genuke 12. Eta hurrengo jaurtiketa. Hurrengo jaurtiketarako modu honetan bai? Eta horrela jarraituko genuke. Kontutan izan, 2 eskuak erabiltzea, bai? Beno, lehenengo ariketa hau egin ostean, egingo dugu aulkia zertxo bait biratu eta 4 hankak gelditu daitezela biztan. Ez elkarren parean, baizik eta zertxo bait biratuta. Eta egingo duguna izango da puntuazioa, baino ez tartetik pasatzera, baizik hankak jotzera. Orduan, jarriko dugu hanka bakoitzean puntuazio bat, bai positiboa, negatiboa, edo esan bezala, zatiketak, biderketak, hori zuen esku. Beraz, hemen adibidez negatiboa jarriko dugu, eta hemen positiboa, bai? Eta berriro jaurtiko dugu. Kokatzen dugu, ikusi 4 makilak zuzen egon daitezkela, eta jaurtiko dugu. Kasu honetan, hemengo hau jodet, bai? Eta 2 puntu lortu ditut. Orduan, etorriko gineke bertara, eta 2 puntuak jarriko genituzke, bai? Hemen, berriro, eta batuketa. Bai? Hori da, eta modu honetan, ikusten dezuen bezala, modu dibertigarri batean, jarduera sartzearekin batera eta koordinazioa lantzearekin batera, matematikak ere landuko ditugu. Orain, 2. blokera pasako gea eta 2. ariketa bat erakutsiko dizuet. Oso ondo. Bueno, orain 2. ariketara pasako gera. Kasu honetan ere egingo duguna izango da punteria ariketa bat, bertan joku matematiko bat egingo dugularikan, bai? Buruketa baten bitartez. Modu oso simple batean, eta beharko duguna izango da folio bat, birziklatua, bai? Rotuladorea edo boligrafo bat, zeloa edo zinta bat, pilota tenisako bat, botea daukan bat, pinponekoa, eta guraizeak, bai? Modu honetan, egin beharko duguna izango da horrelako zerbait. Hau egin dezakegu, bai etxeko armairu batean, etxeko ateren batean, baino beti kontuan izan eta kontuz, zeloak markarik ez uztea horman, bai? Orduan, margotutako hormetan ez egin. Eta bestela egin daiteke kartoiren batean, markatu eta kartoia kokatu, bai? Bertan, egin beharko dituguna izango dira, zeloarekin edo zintarekin jarriko ditugu tarte ezberdinak, bai? Eta tarte bakoitzak edukiko du puntuazio bat. Bai, alde batean 6tik 10 bitarte, bai? Eta hau izango da lehenengo jaurtiketako puntuazioa, bai? Eta 2. izango da 1tik 5 bitarte, bai? Eta hauek izango dira 2. jaurtiketa edo negatiboa. Orduan, lehenengo jaurtiketa egiterakoan botea jo beharko da lurrean, eta botearekin jo beharko da hormako punturen batean, bai? Eta ikusi behar da
ze eremutan jotzen duen. Hortaz, lehenengo jaurtiketan hemen jota, behiratu behar deguna da, ze puntuazio daukagun. Kasu honetan, 6. Eta helburua 5 puntu lortzea izanik, egin behar deguna da, lortutako puntuazioa 6 puntu horiek 5 lortzeko, ikusi ze puntuazio lortu behar dugun, bai? Kasu honetan, hemen saiatu behar gera sartzen bigarren jaurtiketa. Bai? Guazen ba. Bale. Kokatuko gera bi hankak honen aurrean, eta egingo duguna izango da lurrean botea jo, eta ikusi zein puntutan jotzen duen orman, bai? Nere kasuan, 8an jo du, orduan, lehenengo jaurtiketa 8 izanik eta helburua 5, bigarrenean lortu beharko detena da -3ko puntuazioan sartzea, bai? Orduan, bigarren jaurtiketaren helburua izango dugu tarte honetan sartzea. Beraz, kasu honetan, -2an jo duenez, ez dut lortu 5ko puntuazioa, beraz, berriro hasi beharko nuke. Hau egin dezakegu bai batuketa eta kenketa hauekin, edo egin dezakegu modu komplikatuagoan saiatu. Bai? Beti bi jaurtiketa eta zenbaki bat izanik helburu bezala edo erreferentzizko. Ederki lagunok, amaitzeko baietz lortu ariketan, egingo duguna izango da. Hasieran gogoratuko dezuenez, egin dugu beroketa bi eskuak hartuta eta bera jetxiaz, orduan oraingo erronka izango da. Jarri, alboz, etzan eskuek ikutxu gabe lurra, eta berriro zutik jarri. Ea lortzen dezuen. Eta besterik gabe, hau izan da gaurko saioa, espero gustatu izana, animatu egitera eta gogoan izan. Ez egon, aritu!